Isilik, baina bizirik dirau mugimendu zapatistak Chiapasen, Mexiko hegoaldean. Orain dela 26 urte, 1984ko urtarrilaren batean izan zuen munduak zapatisten berri. EZLN indigena talde armatu bat Mexikoko gobernuaren aurka altxatu zen herri indigenen askatasuna, demokrazia eta justizia exigituz. Etzen kasualitatez aukeratutako eguna, globalizazio bete-betean Mexikok sinatu berri baitzuen merkatu librerako akordioa Estatu Batuekin eta Kanadarekin. Se inició la guerra, la revolución, aquí en la ciudad de San Cristóbal, de las Casas Chiapas. Gerra urteak etorri ziren atzetik, 1986an EZLN eta Mexikoko gobernuak elkarrizketei ekin zieten, San Andreseko akordioi bide emanaz. Bertan konstituzioa aldatu eta herri indigenen eskubideak aitortzea adostu bazuten ere, gobernuak ez zuen bete. Are gehiago, errepresioak ez zuen etenik izan eta 1987an elkarrizketak bertan bera geratu ziren. Zapatistek euren bideari eutsi zioten 2000-an Chiapasetik irten eta Mexiko hirira eraman zituzten euren aldarrikapenak. 2003an berriz norabide berri bati ekin zioten eta autoantolakuntzan murgildu ziren, obeditzen agindu, lemapean. Karakoletan gobernu onaren juntak eratzen hasi ziren, karakolak zapatistak bizi diren zonalde itxiak dira, sistematik eta gobernuaren legeetatik kanpo, euren osasungintza, hezkuntza, ekonomia, justizia sistema eta gobernu propioarekin. Lehen altxamendu hartatik 26 urtera, euren autogobernuari eusten diote zapatistek eta indigenen eskubideen defentsan lanean jarraitzen dute. Netzer berezi hartu azpeitiarra Chiapasen izan berri da Lumaltik elkartearekin eta indartxu topatu dituela kontatu digu. Zapatistek genuen gertatzen batiz bat, oso isilik daola, medijun horri da oso isilik dabiltzela. Normalidade bat sartu zaudek, baina horrek iztik izan nahi, normalidade hori ez da nik intertzua. Orduen nik adibidez, ointala lau urte bilanuen zapatismua, eta un bilanuna oin askoz intertzua topatzeiat. Zaude, karakolak, gobernu da honak, zona hobitzekuek, gero maresak, hori du municipios autónomos ozitzea, eta maresetatik jutitu gobernua, bakoitzetik gen, dagokion, ba, jendie. Eta gau zaudek, bases de apoio, eta hori zaudek, beste hau zuetan. Eta karakoloien, netzat bat izen dena sorpresa eta urtean izen dek, karakol bat sortu bebela, bat Chiapaseko biharrengo herri handik jenin, San Cristobal de las Casas. Fabri bentzau gaur egunien, bauri ikizan dekena. Donosti legun, eta ba, Donostiko hau zuat, ba, zapatiste bihurtzie eta behar jenera funtzionatzie. Gobernuz kanpo. Hori nik amen ezin diat bilortu. Porque ikusi berde, gobernuz kanpo funtzionatzie dela, eta eguneko 95 behaiek sortutako gauzeela, behaien eskolak, behaien auditorioek, behaien gobernu zekea be, unibertsitate zekea behaiena, unibertsitate de la tierra ditze joena, dek espektakulu bat unibertsitate de la tierra ikustia, barrotiken, ze montaute dukeen, eta nola antolaute dukeen. Eta nire egite esan hori gehiena txunditut dutzen hona, eta guztua sentiune izenaz, nola behaiek ez tebela baharken ahotzen zaiten praktikan haiek, Eta egitzek ikustetxea, bale, egitze oso ondo zio, baina hemen gauze ginen betxik. Eta ekintzen bitartez demostra behar diau, zer gehan. Eta orduan, baite zapatiste konturi dituan kare bate arte, gobernua zoan, baina gobernu zentral bat zoan, eta baren ejertzita zapatisti, baren dena antolatzezuna. Eta hor, 2006an, erabak izia ganez ez, hola ezin zola zehiu, eta horrek funtzionara balde mazun, inbertze bera gobernazioa, zona gobertze bere gobernazioa, eta behetiken sortu bertzula. Behi gaintzeik eta goiku gaitxudek behiku gizantako antolatzeko. Eta hola, hola xe funtzionatzeik. Eta baldin mazauden 2003 sortu baldin mazien bost karakol, eta oindela urte bete, 2019, 7 karakol gehiago sortu zitxea ben. Eta bere garaetien ertentzuni zapatismuek, 1994an,
Orduan igual komunitate ekitituan, ez? Igual orokorrien igual komunitate batean junde hilean zapatistezinak. Igual beste komunitate batean junde o beste herri batea teñuzen zapatistezingo. Baina zinak herritiek o komunitate zapatistek zapatistezituan. Hori zatiketa hundi batean honen letziak 2010 zeitzen zan gobernu planteazian, bueno, militarki igual oinbesteko eraginik iztia hoin zapatismo zatitzeko eta orduan proposazian plangintza proposazian komunitateetan gobernuek, eta izenuan, ba, zapatiste ertetzezun nahi, ba, emate ziren, otorreno pusketa bat, edo laguntze ekonomiko batzuk ere, emate ziren, bain, eta orduan, desiente jende galtzen zian, zapatismotik desiente jende galtzen zian. Kontinu egite duntiken, zapatismoen gozi baziok, gabezioa desiente ere baziok, orduan, ba, ertera bat bauan, ba, ukitzi ega ingreso minimo batzuk eta zeak. Baina, honi guztia dori, 2014 moztuan, eta hondia iraunkor zaudek, eta daudenea bazaudek. Hori bai, zatiketik horrek egoan, eta komunitateetan, igual herri erdi je, de zapatisti eta beste herri erdi je ez. Eta ni zapatisti nau, eta nire lehen guzu ez tek. Nire lehen guzu guztu nire kontra ziok. Eta zatiketa hundi je ziok. Eta adibidez, fibuel komunitatea batean bizitu 50 famili, eta zapatisti dituk bi. Bi famili. Eta hori emate jakin berdik, eta da zaukeo herri horren barrun, ziok herri je, eta gero ziok zati bat, zapatisti nara, eta hori zapatisti dek, eta areazen zituk, zapatisti dek, eta behaiek uste jube jendie, beste inorrez. Partido politiko bat, bateko baldima, de partidisti, ibiltzi ze partido tagoan. Eta hor duen, haitik inigual, konfrontazio pixkek egin zer gabe. Eta López Obradorrek egin saltzen momentu honetan, ba, akurtuz de San Andres eguela aliatzeko prestian gulitzekela, baina momentuen etzagoek, asmo horietakoik. Eta esan tegena, ba, proiektu hauntik egin da, netza konflikto hauntik egin da, hori egin zaukea. Horka ari bizitu lurretik egin, eta momentu honetan, kriston konzesio pilin dezuek gobernuek, mineri mexikanuei, bai errei, dana bat ditu, eta ibiltziko Humber Baldima zako de, Humber Baldima de, txeka, ba, amar ordu goiniz, ba, bi une aileako ditu, baina bi une nuertengo jabe, eta juntako ditu, 2004, eta burruken goza da. Eta makinek erago itxi da, eta kriston burruken gora zau da. Eta netzat, momentu honetan, proiektu hon dio egin zu gabe. Behar lurre berdeko lago bizitzeko, eta gobernu pa lurre berdurago saltzeko. Ik haiek mineri batekin erreka bat izurratzi haiek bizitzi izurra jok. Orduan, haiek buru belarri defendiko gurena dek, erreka hurre. Haiek eta alperrik esango jo, bai, gio honekin, zein goi hau, parki ingo hau. Bai, bai, baina gu parkie gu erreka bastarien jarritere oso ondo eta dituk. Itzelien. Baina gu gude hortik egate hau, eta gure batza gude hortik emate hau. Bueno, adibidez, tremaia jentzako dek, onurek batez, eta danak alte garrit, ja. Behin terrenu pasako ditu behelako, eta azken finin izangoek, ba jendie, Kankunetik egin, Ruina Maiak zaudek zean, Palenken, baina nola oso ondo komunikatu ez da hon, bide hori, bai izango etren bat, bat turistik emateko Palenketik egin, o, ezea, Kankunetik egin Palenkea. Zikan, zikon zillo, unas cuantas personas disfrazadas de indígenas, así cree el capataz que la madre tierra le da permiso para matarla y hacer un tren que debería llamarse como su familia del capataz. Ayer nació un caracol, un caracol, un caracol de guerra. Pentsau, 2014 hogei urte pasaituan, eta zapatiztuna. Eta beti guan, marko zuan. Beti irakuste zen guan, da behar irakusteat desinten nekaute zauela. Eta gaina behak, ikuste zean, Markos bihurtzen ezela personaje bat baharekan. Eta hor duen, erabaki zean, ba, hortan ez zala basau gertzea zapatiztuna, zapatiztuna beste asuntu badek. Hor duen, personaje hori erabaki zean ere, hori desein du mertzala. Eta moa bertziko lau beste batzuk indiarra. Eta ez bertze bela itziten beste batzuek. Eta bera izetik beste soil bat. Sekule ez tegi izango. Soil bat. Markos ez tegi sekule soil bat izango. Baina beha ja, zeo biharrego mailan jarrite. Eta imatzi joan, ba buru izetik beste batzu imatzi joan, ezku. Oina adibidez, oin Moize zio. Eta buru izetik. Uf!
jute gaitu gamen, brigadiste bezala jute gaitu. Gaina jun berdek, brigadiste jun berdek, kredentzial batzuk jun berdek, ez dago jute gure kontura. Behaiek onartu dugu den talde baten bitartez jun berdek, eta han aurkezpen egin berdezetek, leku bat konkretu bat zio. San Kristo bat dela eskaza zen, Fray Barduna izena. Area aurkezte egitu taldiek, eta ordu netitxia oan bilirak. Lehenengo behaiek gola aproba bezala jartzeu, egar zematean jo sartu daun historien, taller batzuk dituk, eta behar egun armen ematea genin, eta abala erakustek genin, orduan, bihaltzea hue, eska erin deben komunia eta bihaltzea hue. Eta normalin izetek, ba ikuskaritza lan egitea. Ba zen, movimentu ondien ejertzitunak, o paramilitar movimentu edaon, o beste erasoik ondan, o etzegeat, o enpresa batek movimentu gendituen, ba, eguen mineriko enpresa batek, gola, eta gugititxeu, ba, informik bete, eta orduan, Fray Barrea erakustitxeu. Eta ja, komunik eta itxitzen euskabe, zapatistek itxitzen euskabe, behar jek irabak idea biztie, behar jen zonak, eta jek, zaudek, momentu honetan, ba, itxita. Eta azkena aldea zaten adek, zabiltzeko inarazo batzukin, ba, brigadak ez ditu gailatzen, porque brigadak ezin dira egun. Eta kabezi horrekin ema zabiltzen, porque brigadak eta desienteko eragin ezeko da behar jen hartin. Porque behar jen brigada subunitzezio, desienteko seguridad dira. Brigada teoti behar jen eskatzen komunidea daten. Serio mirando al frente, vacia el futuro, quien lo detiene. Nik iztiak ikusten hemen herri oso juntau, eta geho antolatzen aztie, gauz egiteko, eta geho gobernua sortzeko, eta nik guztiak gehiago daukubela delegaute pertsonai antolatzeko. Eta nik guztiak hori komodidea bezala hartu eta geula. Eta geure burui plantea ezkio. Geho antolatzeko, nik itzaigat prestegun ginen genamen, eh? Ola ise, erriska baten, komunidade berri bat sortzi erabakizia ben, Santa Maria, Juan. Eta klaro, gaina, enbitaute gatxetan, bertako festa inaurazi jokoa. Eta jun ginen nien, egun bat bi egun lehenu jun ginen nien, esan zikoan festie, suspendi bitezala, handik etxiga zemak kilometroko komunidea baten, arrazu bat zizu edelako. Eta behar egun lertzezia ben, behar egun bezalago jende bat arrazu dozuan bitaten, etxau da festegitik.